gizarteak gaur, dau, gaur daukan behar bat, ego, egonezin bat e, azaltzen digu, teknologi berriak eta digitalizazioak desafiok eta aukerak eskaintzen dizkigu, ba, eguneroko lanean, gizartean, elkarrekin komunikatzeko, e, gure eguneroko bizitza errazteko, aizialdirako, eta gipuzko inkauterren ikustet lehiobaz zabaltzen dula, ez? bat zabaltzen du, ba, guztiok formatzeko, gizarte guztia sensibilizatzeko eta eraberean ba lei horrekin ba hori dana zabaltzea gizarteara gez, gizarteari zabaltzea. Urteroko erreferentzia bilakatu zaigu eta e, nik uste dut gaina osasun oso honean, ze bueno, e, aurten ere rekorra batitu, eta 15 segundutan 400 ordenadore postu hoiek bete zaizkigu azimarratu nahi nuke open gunearen e, eskaintza, ez da? E, open gunea aurreko urtean e, egintzen eskaintza izan zen, arrakasta itzela izan zuen, eta beraz aurten ere open gunearen aldeko apostu sendoa egiten da, ez? Itzaldiak izango dira ostiralera eta larun batean, eta azimarratu nahi nuke, itzalde hauek daudela e, gehien bat enpresei zuzenduta. Akizute tolosaldeako enpresa euna, euneko laro enpresa ertain eta txikiak direla, bai Tolosa aldeako garapen agentzitikan, bai eta Tolosako udaletikan ere ekintzailetasuna bultzatzeko hainbat ekintza egiten dira, eta Gipuzkoa enkaunterren bidez, open gunea ontan ematen diren itzaldi izan e, litezke eta dira e, ba, eskaintza horren osagarri, ez? Bere, beraz badute bere e, garrantzia.